Camping Zarautzen gaude. Gran Camping Zarautzek klima goxoaz, itsasoaz eta mendiaz gozatzeko aukera bakana eskaintzen dio bidaiariari. Camping hau Euskal Herriko kostaldea lagunekin ala familiarekin ezagutzeko abiapuntu bikaina da. Bueno, ikusteko aukera dakazuenez, hau akanpaleku bada, campinga bada, eta hemen gure etxera datozkion turistei partzelak edo ostatua eskaintzen diegu, bai gure herrira aukeratzen dutelako, bai turismo egiteko mota hau aukeratzen dutelako. Bigarren kategoriako kanpina Donostiatik 15 minututara dago eta urte osoan zehar dago irekita. Oain denboraldi bajuenen gaudenez, bakarrik 8 langile gaude. Tabernako eta jatezuko langile kontutan hartu gabe, hori aloketuta da momentu honetan. Eta gero udaran zenbaki hori bikoiztu egiten dugu. Gure enpresan sartu ditugu berrikuntzei buruz, esan genezake teknologia zero izateagatik ordenagailuak eta dana informatizatuta edukitzea pasatzen osatu dira. Lau ordenagailu erosi ditugu, software kanpinoko festilloko software ere martxan jarri dugu. Eta horri esker fakturak eta bezeroen sarrerak ere egiten ditugu, behar diren estadistikak zehatzago eramaten ditugu, ertzaintzarako bezeroen zerrendak ere aukera bidaltzea ere eskaintzen digu eta gauzak. Zailtasunei buruz, ezin dugu esan zailtasunik aurkitu dugunik. Batez ere izan da mentalitatea aldatzea, urte asko pasata gero dana eskuz egiten, dana informatizatuta pasatzera kriston aldaketa izan da guretzako. Beste aldetik, dana oso ondo joan da, dana egin behar genuen lana errestu egin dugu, eta ez dugu zailtasunik aurkitu. Etekinak izan dira, informatikako berrikuntzak, kanpineko gestioa hobetu ahal egin baldin badizu, beti kanpinak kalitatea beste du. Kanpina horretaz bezeroa ohartu egiten da, eta bezero hori berriro etorriko da, eta gainera igual bezero gehiago ekarriko dizu. Instalakuntzak modernizatu arren, Manuren hitzetan kanpin honen helburua garatzen jarraitzea da. Izan ere, berrikuntza teknologikoa oinarrizkoa bilakatu da landa turismoan ere. Aurrera begira gure helburu berrikuntzak sartzerako handia, oain dakagunez softwareari nola baita esateko lehertu eta aukerak emati dizkigun aukera guztiak erabili. Adibidez, PDA batzuen bidez kanpinaren eta jendetzaren eta partzelaren informazio zua eduki eta kanpinerak sartzen diren kotxe matrikulak erregistratuz. Eta beste batetik kanpin osoan jarri nahi dugu wifi zerbitzu bat eta bideo bigilantzia bat.